Gai honetan, gizaki ahotsa aztertuko dugu, baita gure gorputzaren atalak prozedura honetan parte hartzen dutenak ere. Abeslariaren ahotsak desberdintzen ikasiko dugu baita ahots taldeak ere. Abesteak desberdintzen gaitu animaliak eta gizakiok. Animaliek instintiboki abesten dute, guk ordea kontzienteki egiten dugu. Guk hitz egin abes dezakegu, hau da, edozein hizkuntzatan testua ahoska dezakegu, edo hitzik gabe. Hau da, esanahirik gabeko fonemak ahoskatu. Gure ahotsa, balore handiko tresna da musikariontzat, benetako musika tresna delako. Gizakiok askotan txorien txorrotxioetan oinarritu gara eredutzat hartuz, edo gure abestiak sortzeko asmoarekin. Gure ahots sisteman 3 atal dira nagusiak, birikak, fonazio aparatua eta aparatu burrunbaria. 3 oso garrantzitsuak dira ahotsa sortzeko. Birikak bularrean dauden 2 zaku dira, kanpoko haizea hartzeko eta botatzeko balio dutenak. Guri asko interesatzen zaigu gure ahotsa musika tresna aerofono bat delako. Hau da, haizea behar duela soinua adierazteko. Arnasa hartzen dugunean, sudurra edo ahoa, faringe, laringe, trakea eta bronkioetatik pasatzen da, biriketaraino eta haizea botatzen dugunean, kontrako bidea egiten du. Soinua sortzeko gure birikak hustu egiten dira. Hori gertatzeko, toraxeko giharrak eta diafragma arduratzen dira. Hauek birikak bultzatzen dute haizea botatzeko. Haize eta trakeatik, haizea, trakeatik igotzen da eta ahots kordekin topatzen da vibraraziz. Ahots kordak 2 izur dira eta estarrian daude. Estarrian sortutako soinua oso ahula da eta ulertezina. Soinu hau moldatzeko gure aparatu burrunbaria behar dugu. Aparatu honen 2 zati nagusiak dira, mingainak, ahoa eta ezpainak. Adibidez, L eta R fonemak sortzeko mingaina behar dugu. Bokalak sortzeko ahoaren posizioa funtsezkoa da, eta ezpain bikariak sortzeko, hau da, P edo B ezpainak oso garrantzitsuak dira. Gizakion ahotsak 2 talde handitan banatu daitezke. Alde batetik, ahots baxuak daude, gizonezko ahotsak direnak, eta bestetik ahots altuak, emakumezko eta umezkoenak. Gizonezko ahotsak baxuenetik altuenera, baxu ahotsa, baritono ahotsa, tenor ahotsa eta kontratenor ahotsak dira. Emakumezko ahotsak baxuenetik altuenera, kontralto ahotsa, mezzosoprano ahotsa eta soprano ahotsak dira. Baxu ahotsa gizonezkoen ahotzik baxuena da. Baritono ahotsa gizonezkoen ahots erdikoa da. Tenor ahotsa gizonezko ahotzik altuena da. Baina oso ahots berezi bat dago gizonezkoen artean, kontratenor ahotsa. Ahotsa hau oso teknika berezi bat erabiltzen lortzen da, falseto izenekoa. Horrela, gizonek emakumezko ahotsak lortzen dituzte. Aldiz, emakumezko ahotzen artean, kontralto ahotsa da emakumezko ahotzik baxuagoa. Emakumezko ahots erdikoa mezzosoprano ahotsa da. Eta emakumezko ahotsik altuena soprano ahotsa da. Jakin
behar duzue zer den tesitura. Abeslari batek entona dezakeen nota multzoa da baxuenetik altuenera. Hor ikusten dituzue esandakoen tesiturak. Oso ohikoa da dibo hitza erabiltzea opera abeslari handiak aipatzen ditugunean. Hitz honek jainko paganoa esan nahi du. Bere jarrerak polemika eta ikusmina sortu du askotan. Diapositiba honetan, Cecilia Bartoli italiar mezzosopranoa ikus dezakezue. Hementxe, Enrico Caruso daukagu. Tenor italiarra Napolesen jaiota. Bere garaian, hoberenetarikoa izan zen. Napolesen abesten hasi zen, bai, baina Milanen ospea lortu zuen. Beste abeslari bikaina, Maria Callas izan zen. Amerikarra, baina jatorriz greziarra. Oso mito handia izan zen bere garaian. Oso ahots boteretsua zeukan matizak beterik. Eta zer esan daiteke hiru tenorrei buruz? Luciano Pavarotti, Plácido Domingo eta José Carreras. Pavarotti, italiarra zen, modenakoa. Eta 20. mendeko hoberenetariko bat. Plácido Domingorekin eta José Carrerasekin oso ospe handia lortu zuten hiru tenorrak taldearekin. Plácido Domingo, ordea, Espainiarra da. Madrilen jaiota. Denbora luze bizi zen Latinoamerikan bere gurasoak zarzuela abeslariak ziren eta hantxe lan egiten zutelako. Pavarottirekin 20. mendeko handienetakoa da. Eta 3. José Carreras da. Hau ere Espainiarra. Bartzelonan jaiota familia xume batean. 17 urterekin abesteari ekin zion gogor. Baina 1987 eta 87. urtean leuzemiak jota gaixotu zen. Zorionez, onik atera zen eta ondoren José Carreras Fundazioa sortu zuen leuzemiaren kontra borrokatzeko. Gizakioi beti elkarrekin abestea gustatu zaigu. Horrela, talde desberdinak sortu dira. Talde hauek izan daitezke oso txikiak, bikoteak bezala, edo oso handiak, orfeoien kasu. Taldeetan ere, umeek, emakumeek edo gizonek parte har dezakete, nahastuta edo nahastu gabe. Hurrengoan, nola zailka ditzakegun ahoz taldeak irakatziko dizuet. Ahoz taldeak bi modutan zailka daitezke. Ahots kopuruaren arabera eta ahots moten arabera. Ahots kopuruaren arabera. Ikusten badugu zenbat pertsona dauden talde batean, ikus dezakegu hau ugaria izan daitekeela, ezta? Txikienak, talde txikienak dira bikoteak, ezta? Honetan abesten dute bi pertsonek, ezta? Hirukote batean, 3 pertsona daude abesten, laukote batean, 4 pertsona daude abesten, boskote batean, 5 pertsona daude abesten, 8 batean, 8 pertsona daude abesten. 8 normalean gizonezko abesbatzak dira, baina emakumezko 8 ere aurki daitezke, ezta? Kamara bat batean, hortxe daukazue, 10-20 pertsona gutxi gora bera, abetz bat arrunta batean, hauek dira nik uste dut normaleenak, hauek direla, 30, 60 pertsona, eta orfeoi batean, egon daitezke, 80 baino gehiago.
Ahots taldeak ere salga daitezke ahots moten arabera. Eskolania batean, hortxe daukazue lehenengo adibidean, umeek hartzen dute parte, bakarrik umeak, bai? Ahots nahasien abesbatza, hau da oso arrunta, gizonak eta emakumeak. Gero, ahots grabeen abesbatza, hau da gizonak bakarrik, eta ahots txurien abesbatza, emakumeak bakarrik.